just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something. Berrizta ezinatzen izango da. Berrizta aldirena, berriro erabilian direna. Berrizta ezina da. Berrizta ezinak ezin dira berriro erabilia. Bale, hori da. Ezin dira berriro erabilia. Orduan berrizta garrak izango dira? Aldirena berritu. Berritu. Adibidez, errotago. Orduan, atziko gara berrizta ezinekin. Petrolia. Zer dakizu petrolia buruz? Nondik hartzen da? Lurretik. Lurrazpitik hartzen da? Batzutan hartzen dute itxasontzi espezial batzuk. Itxasontziak gehien bat garraiatu egiten dute. Bueno, bai, hartzen dute eta egiten da horrekin plastikoa. Plastikoa? Eta ez da, eta alda amaitu. Bai. Eta gauza asko egiten direz. Zer gauza? Plastikoa. Zer gehiago? Gasolina. Bale. Globoa. Energia eolikoa zera da, haizearen indarrak sortzen duen energia. Haizearen energia aspalditik erabiltzen da. Esate baterako haize errotak edo belaontziak haizearen indarrari esker ibiltzen dira. Basaborra egon bakina dena, hartuko dugu naturatik eta horrela aprobetxatuko dugu elektrizitatea. Edo lastoa, belarra, belinkakak ere aprobetxatuko dugu. Egon bakina egin elektrizitatea dugu edo etanol deitzen dira osak. Egin pasazera da, natura bizirik egoten guztia, egia zuen zaren landariak, animali undariak, da baita zaborrari, hori guztia biopasarena. Eta ibaiek non eukiko duen erdik gehiago, abiadura gehiago, lau eta denean ala urjauzitan. Urjauzitan egin dugu energia. Eta urtegitan ere, lortu ebesan lako. Egiten da. Orduan gukeren beroan honik apkatean dugu. Zulo bat egingo dugu makina batekin, bero bat beako dugu, eta erabiliko dugu adibidez beste munduetan bezala zer egiteko. Energia elektrizia egiteko, eta beste gauza. Energia geotermiko beroa da, lurraren barruko aldetik eta torre beroa. Energia motori, zumendietan, iturri termaletan eta fumaloretan sumatzea. Kanario nortetan fumalda ugari daude.